Arratsaldeon Ahosako ikusentzule zaituztegun guztioi hementxe hasten da. Asteazken honetako gure bidaia literaturaz, antzerkiaz jardungo dugu, gauzak ondo bidean Alemaniara ere begiratuko dugu, baina lehenengo geldiunea musikari begira egingo dugu eta horretarako Xabi Casado gure lankideak benetan zinez interesgarria den gonbidatua du bere aurrean. Ez alda, ala, Xabi, arratsaldeon. Hala da, arratsaldeon, Iban, arratsaldeon ikusentzuleok, gaur musika klasikora hurbilduko gara eta proiektu berri bat ere ezagutuko dugu, Konfluentziaz topaketak, eta horretarako hementxe daukat nirekin Alberto Urretxo, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xabi. Bueno, Alberto, hementxe daukat apuntatuta, Bilboko Orkestra Sinfonikoko tromboi jolea, musika irakaslea, sortzailea eta ikertzailea. Nola definituko zenuke? Eta aita. Eta aita. Bueno, azkenean urte asko dira ja, musika munduan sartuta, eta, bueno, betik izan ditut inkietude asko, gauzak egiteko, ja txikitatik, eta batez be, musika munduan, ezagutzen azezarenean, zenbat zelako mundua dagoen, eta zenbat gauza ikasteko dauden, eta horrek asko bultzatu di, proiektuak elaboratzen, sortzen, eta, bueno, gero irakaskuntzan ere ibilitzen hau urte asko, eta, bueno, gonbidatzen auto orain leku desbernietan, klaseak egiten, eta gero Bilboko Orkestran 23 urte daramatzat. Zezango dizut, ez? Familiaren eko musika zalea daukazu, ezta? Bai, emaztea ere biola jolea da Bilboko Orkestran, Adriana. Eta gero bi alabatxo dauzku, Birkiak, 11 urtekoak anetaroa, eta biak ere bate biolinarekin eta bestea pianoarekin dabil. Tromboi jolea, txikitatik, zergatik tromboia? Oso historia kuriosoa da, ez? Bueno, arrasateko naiz, eta arrasaten musikalen hasi nintzen. Eta, bueno, ni beste instrumentu batzu gustatzen zitzaizkien, arpa, eta baita soinua, eta, bueno, baina hor jente asko zegoen, arpa ez zegoen, arpa esan erakusten, ez da, instrumentu bat leku guztietan erakusten denik, ez? Eta, bueno, sartu zidaten, sartu duzu tromboian, jende gutxi dago eta sigur asko ondo ibiliko da. Horrela izan zen, ez nuen instrumentu ondo ezagutzen, baina, bueno, horrekin nuen inspirazio handi bat, lagun bat bertako irakasle eta zuzendari izan dena Jose Ramon Vitoriak, eta berari esker berak ere tromboia jotzen zuen, eta, bueno, berak asko inspiratu nagoan, eta, bueno, eta horregatik, hemen gaude. Alberto, musika klasikoaren inguruan hausnartu nahiko neuke, saio honetara, ahora askotan etortzen dira musikariak, baina esango neuke gehien bat pop, rock ingurukoak, astero ere Gaztea irratiko Ibon Fernandezekin ere musika aktualitatea hitz egiten dugu, baina musika klasikoak tarte oso txikia dauka aktualitatean. Zer gertatzen da musika klasikoarekin? Arrazoi daukazu, pena bada, ez, haitxik gauza asko galtzen dira, ez, gazteengan eta orokorki gure gizartean. Egia da, Euskal Herrian betidanik, nik txikitatik ere betik roka eta, bueno, beste estilo batzuk musika barruan, asko, eman diote marketing asko kidu, ez, laguntza asko, modu baten behintzat, marketingari buruz, ez? Musika klasikoa, gure Euskal Herrian 3 orkestra dauzkau, bai Bilbokoa, Euskadikoa eta Nafarroakoa, eta 3 proiektu handi horiek kenduta, gero proiektu txikiak egiten ditugu, ez? Eta batez be, hor lanean gabiltzan musikariak, ez? Azkenean, guk azkenean diru publikoaz bizi gara, ez? Orduan, betik ere daukazu erresponsabilitate bat, eta zergatik ezuk ere zerbait eskaini, ez da? Eta, bueno, horretaz ari gara, eta egia da, horrek ez daukagula, naiz eta orain ete beregon, eta eskertzen da, bihot ezatzen zuet, eta, bueno, musika klasikoak azkenean ez daukan beste marketing, ez da bultzaka asko ematen, ez? Eta badago jende oso ona, jendea lanean, eta batez be sortzaileak, ez? Kompositoreak, musikariak, eta, bueno, eta realitate badago, musikari asko, zela esanen da, matrikulatu ez, azkenean lizentziatzen dira, ez? Haitzen dituzte bere ikasketak, goi mailako ikasketak, eta gero realitate badago, ez? Mundu laboralean, ez? Ez dagoan beste lan, ez irakaskuntzan, eta ez interpretazio munduan ni bizi naizen bezala, ez da? Eta, bueno, horrek batez be, bolako proiektuei, inspirazioa sortzeko baliogarria dira, batez be, jente gazte guzti horiei, ez? Ikuspuntu bat emateko, eta modu bat, egiteko modu bat, ez? Ere, orkesteko, eta, bueno,
egia da horrek gustatuko litzaiguke musika klasikoan gauden hori kasu gehiago egitea. Zaleike behar bada musika klasikoak kutsu elitista daukala oraindik? Hori betik esaten da, ez? Baina ez da egia. Historian zehar ikusten badeu kompositoreak zenbat orain oso famatua direnak ez dira beratzak izan. Eta eurak herriarentzako eta euren, esango nuke, beren emozioak, bere ikuspuntuak modu baten ekspresatzeko egin dute musika. Gertatzen dena, bai erabiltzen da, nik uste dela hori gure gizartean askotan esan dena. Musika klasikoa jo oso garestia, kontzertu bat entzutea, ez da garestia, kontzertu rock bat entzutea izan daiteke garestiagoa, ero beste aktibitate batzuk. Musika klasikoa ez da garestia, egia zen, eta herriarentzako idatzita dago. Baita gainera, gaur egun musika kontsumitzeko aukera oso demokratikoa da, hortxe daukagu internet, hortxe daukagu YouTube, Spotify bezalako plataformak, musika klasikoa ere hortxe egon badago, baina modure ematen badirudi ez duela konektatzen publiko orokorrarekin, ez da? Ni uste dut hori hezkuntzan hasten dela, ez? Nik uste dut hori hasten dela ja txikitatik, ez? Zoritxarrez, ni bizora aita bezala bizitzen abil pixkat, ez? Gure ikastoletan, orokorrean, ez? Musikak garrantzi asko galdu du. Eta badaude kontserbatorioak eta gaztetxo asko joaten dira eta musika eskolak eta egoten dira beteta. Baina, klaro, gizarte orokorra ikusten badeu, azkenian, ikusten dezu hor utzune txikitxoa dauela, ez da? Eta, bultzakada bat ematea, eta batez be, hori ez, hezkuntzan. Eta jendeak ulertu dezan, musika klasikoak oinarri oso ona dauzkala, ematen dizula pentsatzeko, zurekin bertan egoteko momentu bat, kontzertu batera joate zarenean, eta orkestra bat, ero gure bezalako ensemble bat zuzenean entzutea, horrek ematen dizu soinua eta indarra hori deskubritzeko da, eta nik uste jendeak ez duela ezagutzen, nik uste hori dela, ez? Alberto, hezkuntza aipatu duzu, behar bada eskoletan eta ohikoa izaten da, musika klaseak txirula jotzea ikastea mugatzen dela zoik, hor utxune handia dago, zerbait aldatzen ari da hezkuntzan? Nik uste dut musikak hezkuntzan orokorrean galdu duela garrantzi handia. Garrantzi handia galdu du. Ja ez da obligazioa. Lehen, zan asinatura bat, obligazio, egin barren zure esan duzun bezala txirula, eta hor minimo batzuk hartzezian, nik uste galtzen joan dela. Eta gero, ez da bakarrik, esaten den bezala nola ematen den, eta zelan egiten den, azkenean nik uste horretaz be horrek ere garrantzia dukala, ez da bakarrik txirula jo, ero ezaupen oso basikoak ematea, ematen die aukera gaztei ere musika entzuteko klasean, ematen die zerbait egiten musika de fondo bezala, biskat, nik uste dut hori ondo eginezkero beste modu baten ulertuko zutela. Eta garai batean ere eskoletan eta ikastoletan bat zegoen mugimendu bat abesbatzak sortzen ziren, komunitatea sortzen zen, nik ikastolako abesbatzen abestu izan dut, eta nire hor salbatu nindun umetan, futbola zelako beste aukera. Gaur egun hori galtzen ari da, ez da? Bai, egia da, adibidez, ikastolea, razioa guztia dukazu, ikastola askotan zeuden koroak eta hori galdu indira. Pena bada, ez? Eta entzun irakurri nun artikulu bat ere, orain herrietan, koroan jende gero eta nagusia geratzen da, eta jende gazte gutxi sartzen da, ez? Klaro, hor zerbait pasatzen da, hor gutzune badago, zerbait galdu da, eta ni uste dut hezkuntzan ondo oinarritua eta gauzak ondo eginda egonezkero, ni uste dut asko irabaziko zula. Batez be, mantentza ze politxa da, ez da, jentearekin konpartitzea, ez? Abestea, kirola bezala. Baina, klaro, zergatik ezin dezu egin hori musikarekin, ez? Da, gero biztalde batetik musika ikasterako orduan, hortxe ditugu musika eskola ofizialak, ez ofizialak, kontserbatorioak, erdi mailako kontserbatorioak, musikene bezalako goi mailako zentroak. Ez dago sentsazioa musika proiektu ezberdina nahiko isolatuta daudela, ez dagoela elkar eraginik edo? Hori behintzat gure lurraldean pasatzen da. Nik daukaten nire ikuspuntua, eta horrela manifestatu naiz askotan. Euskal Herrian dauzkagu, goitik hasita, esan dudan bezala, goi mailako kontserbatorioak, orkestra profesionalak, erdi mailakoak, eta gero gazte orkestrak, daukagu ego, daukagu eio, eta zer gertatzen da, direla proiektu aislatuak.
Nik adibide bat esango dizut, nekin uste dut oso ondo adieraziko dudala pentsatzen dudana, ez? Nik euskalduna naiz, eta Euskal Herriko Orkestra baten dago lania. Eta nik, askotan gure kore orkestran, ditzen ditugu kolaboratzeko gazteak, ez? Eta zoritxarrez, nik ezin dut bertako musikeneko edo egoko jendea ideitu, ez dutelako ezagutzen. Orduan, daude proiektu aislatuak, baina idealena izango litzateke kate bat egintzea, ez? Osea, zentzu bat ematea, pausoak, ez? Eta azkenean ere, horrek geure gaztei ere, helburu batzuk ematea, ez da? Baina, klaro, zer gertatzen da, igual zoazela kontserbatorio, musikenera azkenean kontserbatorio goi mailakoa da, eta horren hor formatzen dute jendea, eta jendeak, hemen ero kanpoan, jarraitzen dute bere ikasketak, ero lan batera orkesten dira, ez? Hori izan irabazi dezakezu hemen, ero kanpoan, ez? Nik anai baduka Seulen, eta ni suerte daukat hemen biznei, eta hemengo izan da, baina egia da, nik hori bai ikusten dut utzune handi bat, beste utzune bat, gaztetatik, ez dagoela kate bat, ero bide bat, lekuatetik bestea eramaten da izuela, behintzat, proiektu aislatuak izan gabe, erlazio bat egitzea bat, ez be gazte orkestrekin, ez? Nik hor behar bat ikusten dut, eta horrek ere asko lagunduko luke. Nik uste dut gaztetxoi jakina orkestrak daudela. Asko pasatzen dira gazte orkestratik eta gero usten dute instrumentua eta ez dira etortzen gero aurrerago kontzeptuak entzutela, ez? Orduan hor lan bat egiteko dago eta nik uste dut proiektu aislatu bakoitza pixkat kontaktuan modu baten gestio arloan beste ikuspuntu batzuk egon beharko litzatekeela, nire ustez. Eta beste herrialdetan, ze herrialdek dauka eredurik interesgarriena adibidez? Bueno, egia esan Europa mailan eta estatu batuetan, eta orkestra gazte asko daude vinkulatuak orkestra profesionalekin. Horrek zer esan nahi du? Adibidez, gaztetxoak ere aukera daukatela orkestrekin jotzeko. Akordi hori badago musikenekin, master egiten daudenak eta oi mailakoekin, ez? Azkeneko kurtsoetan etortzen dira programaren bat egitera. Baina, klaro, desberdina da, etortzen dira, baina, klaro, kolaboratzen dute gurekin, baina ez daukate gurekin harreman bat, ez dugu ezagutzen, etortzen dira, akordio badagoelako. Baina gazte orkestrekin adibidez, hor bai ondo litzatekeela orkestra profesionalekin baitza irakaskuntzan, gero zu joan dezakezu zure ikasketetan interpretazio mundura, ero pedagogiko mundura, ez? Orduan, hor daude bere kontserbatorioak. Ni uste dut hor, egon beharko litzatekeela beste gestionatzeko beste modu bat, eta batez be, elkar egon beharko zirela, ez? Proiektua behintzat, eta inspirazioa sortzeko ere gazteengan, ez? Ikusteko zindan bidea, ez? Bilboko Orkestra Sinfonikoko tromboi jolea zara, mendeurrena da, ezta? Urte berezia. Bai, suertea daukagu orain bizitzen garenok, ez? Momentu hau, orkestrako 100 urteak bizitzea, ezta? Azkenean, beti da, pentsatzeko, reflexio bat daukagu bakoitzak, ez? Guregan zer suposatzen duen, ez? Solako proiektu bat 100 urte mantentzea, ez? Bilboko Orkestra gora bera asko ditu, asko profesionalizatu da azken urteetan, nik 23 urtera matzat eta nik bizi izan dut profesionaltasun hori ere, sartu nintzenetik jasitxa zagoen, eta, gero Euskalduna etorri ginenean, lanera, eta horrek beste salto bat eman zuen, orkestrari eta hori nabaritzen da. Eta hortik aparte, proiektu berri batekin zatoz, soinuaren bidaiaren 3. diskoa, topaketak izenekoa, hauxe hain zuzen. Hori da. Zer da, konta iguzu? Hori gure 3. diska da, guk soinuaren bidaia proiektua, gure taldea, modu baten esateko, 2015an, atara genuen lehenoko diska, 2018an bigarrena eta 3. Eta topaketak izena dauka diska honek, eta diska honekin pausotxo bat eman dugu, ez? Azkenean gure soinuaren bidaiaren barruan dauzkagu talde handi bagara, eta esan dezakegu produktu desberdina dauzkagula, ezta? Eta hemen, kantuan, eta baitxa boskotea, arizko laukotearekin, tromboia, horre pieza barri batzuk ere eskintzen ditugu disko honetan, guretzako idatziak, bat txelista joleak, Javier Martínez Campos, eta baitxa beste lagun bat, Ricardo Moya, kompositoreak, eta disko bakoitzean, dauzkagu kreazio berriak, eta hori da gura postu, eta 3. diska honetan, pausotxo bat eman dugu arlo hortan, ez? Baitxa kantuan, beste proiektuarekin, Jone Martínez sopranorekin, itxasorekin, pianista, itxaso zei de la Maza, eta
hor gaude gauzak egiten, desarrollatzen, eta... Hain zuzen, hitzaren eta musikaren arteko topaketa da garrantzitsua, ezta? Hoixe da, bai. Proiektu honetan. Hoixe da. Azkenean, guetako oso garrantzitsua da, oinarri bezala gure proiektuan entzuteko modu bat eskaintzen dugu, ez? Gure kontzertuak komentatuak izaten dira, eta, ni uste dut, gizarteon bizigane moruan gaur, ez? Daude plataformak, YouTube, Spotify, baina zenbat denbora jartzen gara entzuten? Zenbat denbora jartzen gara pentsatzen? Ero, aztertzen, ez? Zeran entzuten dugu musika gaur egun, ez? Joaten bazara sala batera, eta hori da egokiena, horri igual, badakizu hortara zoazela, ez? Baina etxean godenean, eske jentezkoak ez dauzka, ekipoak, mobilean, ero ordenadora entzuten dago, ez? Igual pizka nostalgikoa gara, baina ni uste oso garrantzitsua dela behintzat ikuspuntu hori eskaintzea, ez? Sentitzeko, pentsatzeko eta inspiratzeko. Azkenean, diska entzuteko da, hitzak entzuteko, horrek inspiratzen du baitxa entzumenari, ez da? Eta horregatxi nahazten ditugu gauza bi horiek, bai. Modu aktiboan entzuteko, ez da? Hoixe da, hoixe da. Okerrezpanago, lehenengoak izan zarete Bilboko Filarmonikoan grabatzen, ez da? Oso kurioso da, Bilbon daukagu Europa mailan dagoen salarik izugarrienetariko bat, batez be kamera musika egiteko. Dauka oso berezia da, bai, eta harritxutak gatu gara, jakitxea, zaitxik gure ostean gero Euskadiko Orkestra egon zen irailean, guk joan zen urteko ustaian grabatu genuen, eta sorpresa bat izan zen, bai, eta nik uste zabalduko direla horretara, zaitxik sala horrek ematen dituen aukerak oso berezia dira, soinu aldetik. 15 kantuko repertorioa, pieza berriak dira. Bai, batzuk bai, beste batzuk dira oso topatuak, eta gero daude abesti hauek Jan Canteluf kompositoreena, berak Oksitanoz idatzitza, berak ere badauzka zirko bat euskal musikari buruz, eta hemen emakumeak ere garrantzi bat irabazten du kantu hauetan, eta gero daude hori bi kreazio berri, Gudari deitzen den pieza bat, horrek ere pentsatzeko, badakigu gudari hitzak zer esanguratsua dan gure gizartean, eta bai sozialki, politikoki, baina batez be, askotan esaten dugu, gudari izan erabiltzen dugu, pertsona hori topatzen, bilatzen, aurrera egiten eta superatzen dagoen pertsona horri, pixkat horretaz dedikatua dago. Eta gero, Camino Simbióticos, hor Javi Martínez Camposek egin duena da, berak soinuaren bidaian eta Bilbora etorri zenean lanera Alemanian bere ikasketak burutu ostean, zer suposatu zuen, soinuaren bidaiaren inguruan, jendea ezagutzea, elkartzea, eta pixkat hori da eta eskribitzen duena. Eta gero daude beste pieza batzuk, duo bat, dago kompositor austriakoa, Reinhold Schuss, kontrabaxua eta tromboia entzako, oso kuriosoa da, eta oso atsegina da, baina oso kuriosoa da, eta gero amaitzen dugu alaitasunez tango batekin, kompositore italiar baten, Corrado Saglietiren kantu batekin bai. Tango eta guzti. Alberto, grabaketa prozesu honetan zer da gehien gustatu zaizuna? Jendearekin bizitzen dezuna, ez? Niretako ni musika eta... musika horrela bizitzen dut, ez? Eskaintzeko eta konpartitzeko. Eta bizitzen duzun momentu hori, ez? Benga berriro, guazena, gozeo ondo, ez? Ematzen dizun satisfakzioa izugarria da, ez? Eta bizitzen duzuna, konpartitzen duzuna jendearekin, da jendeak zurekin, ni uste dut hori dala politxena, ez? Konpartitzea, lan bat egiten duzu, badakizu eskaintzeko dala, gero atatzen zara merkatura, eta, jendeari gustatzen zaio, edo ez, hori bakoitzaren arabera da, ez da? Baina, bizitzen duzun momentu hori eta gero emaitza ikustea, ematen dizu satisfazio bat, hori ezin da, hitzez deskribitu. Bakarrik musika egiten deskribitzen da, ez? Soinuaren bidaia proiektu nahiko familiarra izan da hasieran, ez da? Hori da, horrela zinean, ez? Azkenean, badago Xabi badakizu errealitate bat, ez? Gure gizartean asko hitz egiten da. Ez asko, gauza asko esaten dira, egin ez dakit, baina esan asko egiten da. Gure apostua izan zen, batez be, hori lehen esan dudan bezala biala batxo deuzku, emazte ere proiektua biok hasi ginean, eta gero jendea joan da etortzen ez gurekin, eta musika egiteko gogoarekin, eta konprometitua gainera, eta batez be, adibidea emateko.
gure alabei eta baitza gure inguruko jendeari, ez? Eta ekintzekin, ez hitzekin. Bai? Eta hori izan, pixkat izan da gure motivazioa, ez? Eta bai, horregaitxik hasi ginen biok. Azkenian erreferenteak bilakatzeko ez da musikari berrientzat, erreferente proiektu bat. Hori da, ez bakarrik gure alabatxoak estatzen dira gure gira eta kontzertutara gurekin, Bueno, ja, 11 urte daukate, aurrera ez da gitzitorriko dian. Baina, batez begero, esan dudan bezala, errealitate bat dago. Ez dago, jende gaztaentzako ez dago erresa. Eta, bueno, ni uste dut ere, gauza hauek inspirazioa sortzen badute gure gazteengan, ongi etorria izango da, zerbait ona egin dugu, ez da. Alberto, plazerra izan da, hemen gurekin izatea, benetan, zoragarrie, eta animo, disko eta proiektu berri honekin, bale? Eskerrik asko zuei, aukera hau emateagatik, eta, bueno, musika klasikoak ere, metxe zuen programan ere egotea, eskertzen seguramente gure komunitate guztiak eskertuko du. Eskerrik asko bihotzez. Oso, ondo. Iban, topaketak disko berria ezagutu dugu, eta aurrera orain, programarekin. Benetan interesgarria, Xabi Albertori eginiko elkarrizketa hori, aberazgarria, laizter batetan minutu gutxi barru helduko diogu berrez ere kulturaren bide horri, baina orain adi etxeetan belarriak tente barruak astintzen dituen albiste horietako bat jorratu nahi dugulako urrengo minutuetan, eta horretarako zain dugu Berlinen Ane Irazabal. Ane, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. 11 ipuin, 11 historio, 11 aldrebeskeri kontatu dituzu azken urteetan, eta beste bat, asteburuan entzun genuen, hain zuzen ere, Ukrainiatik alde egiten ari diren emakume errefuxiatuek, horietariko batzuk, zerri egin behar izan diote aurre Berlinen, konta iguzu? Bai, ez bakarrik Berlinen, azkenean gerraren behalde hori da askotan kontatzen ez dena, ez? Eta ikusten ari garena, Ukrainarrek bere herrialdetik ihes egitea erabaki zutenetik da, bai Polonian, baita beste herrialde askotan ere, baina orain Berlinen frogak daude eta polizia dagoeneko martxan jarri da horri erantzun bat emateko, ikusten ari garena da emakume asko erabiliak izaten ari direla proxeneten eskutik prostituzioan erortzeko, ez? Poloniatik Berlinera iristen dira, trenez, egunero 10.000, 15.000 pertsona artean, eta iristen diren errefuxiatu asko emakumeak dira, bakarrik bidaiatzen duten emakumeak. Eta orduan, zer gertatzen ari da? Proxeneta hauek tren geltokira hurbiltzen direla, eta nolabait emakumeek momentu horretan gerra batetik ihes egin ostean bizi duten ahultasun egoera horretaz aprobetxatzen saiatzen direla, eta askotan trafiko, emakumeen salerosketen trafiko horretan erortzen dira nahi gabe, iaia konturatu gabe. Bai, irakurri berri dugu, nolabait milaka pertsona hoien artean, batzuk nora ezean dabiltzala, egoera ahulean, nola ez, bere etxetik aldegin da, eta hori aprobetxatzen dutela, nolabait bidaiak edo eskaintzeko, diru bizkat eskaintzeko, eta horrela, emakume gazteak harrapatzen saiatzen direla. Bai, guk azkenengo 10 egunak nolabait Berlingo tren geltoki nagusian pasa ditugu, bertan egoera nola dagoen ikusteko, ez? Eta ia da, normala den bezala, nahiko momentu kaotikoak bizi direla, esan dugun bezala egunero 10.000, 15.000 pertsona artean iristen direlako, eta hori guztia antolatzea oso komplikatua delako, ez? Eta iragan astean konturatu ginen, tren geltokia kartelez bete dutela, ez? Ukrainarrez idatzetako kartelez. Eta itzultzaileekin hitz egiten, voluntarioekin hitz egiten, galdetu genien zer esarten zuten kartel horiek, eta orduan voluntarioek azaldu ziguten nolabait mobilizatu egin direla, eta nolabait emakumeei laguntza hori eskaintzen saiatzen ari direla. Eta kartel horietan esaten dutena da, emakumeei ohartarazten diete pasaportea inori ez emateko, mugikorra ere beti eskuan izateko eta inoiz ez joateko erregistratuta ez dauden herritarren etxeetara. Hemen egia da berlindarrak mobilizatu egin direla azken asteetan eta haien etxeetako logelak eskaintzen ari direla Ukrainako errefuxiatuei, baina horretarako erregistratu egin behar dira Berlingo udaletxearen webgune batean edo voluntarioek duten zerrenda batean.
Orduan, emakume ukrainiarrei eskatzen dietena da mesedez ez joateko zerrenda horietan ez dauden pertsonen etxeetara. Ze egon dira kasuak, adibidez poliziak salatu du sare sozialetan eta deep web izeneko errealitate horretan badaudela dagoeneko iragarkiak gizonenak esaten Ukrainako emakumeen bila dabiltzala eta beste gizon batzuena esaten Ukrainako emakumeak eskaintzen dituztela prostituziorako, ez? Orduan, poliki bai voluntarioak eta bai agintariak ere konturatu dira hau arazo larria bilakatu daitekeela, ez bakarrik Berlinen, nik uste dut arazo larria bilakatu daitekeela non nahi. Eta horregatik poliki erabakiak hartzen hasi dira. Gainera kontuan izan behar dugu, Alemanian prostituzioa legezkoa dela. Eta hau dela, Europako nolabait pertsonen trafikoen nolabait helmuga, hau da, Europako Batasuneko zerrendetan Alemaniak lehen postua betetzen duela. Orduan oso gai delikatua da eta egia da, azkenean gerratik iesean dauden emakumeak ahultasun bikoitza bizi dutela, ez? Eta arrisku bikoitza. Bai. Maltzurkeria horietan dabiltzanak ingurumari aproposa dutela eta horre arrantzan dabiltzala, baina esan duzun bezalaxe erreakzio bat ere egon da agintarien partetik eta voluntarioen partetik ere bai, nolabait horri muga jartzeko, ezta? Bai, baina egia da hori kontrolatzea eroso komplikatua dela ikusten ari garen kaos egoeraren ondorioz, eta oso testigantza gogorrak jasotzen ari gara, ez? Adibidez, esaten digute emakume asko hain beldurtuta iristen direla, ez dutela eskaintzen dieten ezerretik jan edo edan nahi, uste dutelako narkotizatu egingo dituztela eta konturatu gabe burdel batean amaituko dutela, ez? Orduan ez dira fidatzen, ez dute ur botiletatik eran ere egin nahi, ez? Eta ikustea nola gerra batetik ihes egin duen emakume batek gainera beldur gehigarri hori pairatu behar duen, oso gogorra da. Horregatik voluntario askoren artean emakume ukrainarrak ere badaude. Eta orduan emakume ukrainar horiek errefuxiatuak ere badirenak, baina nolabait Berlinera iristean laguntza eskaintzen ari direnak dira pixka bat, emakumeen beldur horren aurka borrokatzen saiatzen ari direnak, ez? Eta lasaitasun hori transmititzen. Baina horretarako kontrol handia behar da, milaka pertsona iristen direlako egunero, eta norekin edo noren etxera doazen jakitea oso komplikatua da. Gerretan, beti izan ohi da, urruti ikusi ditugu orain arte, baina hau justu etxe parean dugunez, ez dakit behar bada gure hipokresia edo areagotu egiten da, edo albiste hau atentzio gehiago ematen da. Esaten ari nintzen, gerretan beti izan ohi dela emakumea gerrako arma bat legez erabili izan dela, bortxaketak egiteko adibidez, baina kasu honetan, atentzioa deitzen duena da, hau da, toki bat dela ez dagoena gerran sartuta, hau da, beste erabateko problema bat dagoela, zuk esaten zen duen bezalaxe, pertsonen trata edo pertsonen lapurtze hori, ez da? Bai, pertsonen salerosketari buruz hitz egiten ari gara hemen, ez? Eta nola pertsonen maltzurkeria edo salerosketa honetan dedikatzen diren mafientzat balio gehigarri bat den Ukrainatik ihes egiten duten emakumeak eskaintzea, ez? Orduan, dena da oso lizuna, dena da oso maltzurra, oso zikina, baina gehien bat hemen nolabait nazkagarriena da ikustea nola probetxu hartzen dioten gerra batetik ihes egiten duten ahultasun egoerari. Eta hemen oso kontuz, ze adin txikikoak ere badaude, adin txikiko neskak ere badaude. Eta horiek oraindik ere ahultasun bikoitza pairatzen dute, ze askok, adibidez, 16-17 urteko neskatoek familia, agien gurasori gabe bidaiatu dute, amari gabe bidaiatu dute, aitak eta anaiak askotan Ukrainan geratu dira, baina ez daukate tutorerik, ez daukate helduen laguntzarik, eta orduan horiekin arreta berezi bat izan behar dela esan digute, ez, baina izugarria da ikustea nola Europaren lehen ekonomian, Europaren lehen potentzian, hiriburuan Berlinen, horrelako errealitate bat posible izan daitekeen. Honek nik uste, Ane, zure eskutik, astindu edarra eman digula guztioi, eta benetan hausnarketarako mai gainean gai sakona jarri duela, zeren zuk esan bezalaxe, Europako erdigunean, Europako potentzian, hau gertatzen ari baldin bada, munduan zehar, munduan barrena, zer gertatzen ariko otera edo zer gertatu den, eta ez dugun horrera begiratu, eta ez dugun hortaz hitz egin, ani neuk lehena,
bakoitzak bere buruari begiratu dizaiola, ezta? Bai, eta gero Euskal Herrian ere gerta daitekeela. Errefuxiatuak iristen direlako, fenomeno hori baderagoelako. Pertsonen trafikoa, emakumeen salerosketa ez delako soilik hemengo kontu bat. Eta hau edonon gerta daiteke, ez? Eta ikustea hemen sortu diren dinamikak hori ekiditeko balio dezakete ere, gurean, Euskal Herrian horrelako errealitateak ere ekiditeko, ez? Hane, benetan eskerrik asko gurekin egoteagatik, lana ikaragarria berriz ere, gai oso sakona, eta aio esan aurretik galdera bat. Lehenengo oldearen ondoren Berlinera oraindik errefuxiatuak ailegatzen ari dira, nolakoa da egoera gaur egun? Bai, gero eta gehiago iristen ari dira. Gerra luzatzen den heinean, errefuxiatu gehienek ez dute mugaldeko herrialdeetan geratu nahi. Egia da oso kuriosoa iruditu zaidala, ze familiekin hitz egitean ez dute bere burua errefuxiatutzat jotzen. Hau da, askok esaten didateku ez gara errefuxiatuak. Alde egin behar izan dugu, baina laster etxera itzuliko gara. Baina aldi berean egia da, gerra luzatzen ari dela, eta perspektiba hori ere nolabait urruntzen ari dela, ez? Eta asko alternatiba bila dabiltza. Eta badakite lana bilatzeko, edo beste hainbat aukera izateko, Alemania aukera ona dela. Eta horregatik, esan dugun bezala 10.000, 15.000 pertsona artean iristen ari dira Berlinera egunero, Alemania osoan dagoeneko 200.000 errefuxiatu erregistratu dituztea. Agintariek onartzen dute ez dakitela zein den datu erreala, baina gutxi gora bera identifikatutakoak eta erregistratutakoak horiek dira, eta perspektiba da gero eta gehiago iritsiko direla, ez? Beraz, nolabait pabilloi handiak, erakusketa azokak txukuntzen ari dira, asilo eskatzaile horiei harrera bat emateko. Nire Zabal, esan dakoa, eskerrik asko, tarte hau egiteagatik gauza hori, placer bat zurekin hitz egitea, hurrengo arte zaindu, aio! Gero arte, agur! Beno, Jaun Andreok, nik uste merezi zuela albiste horrek, merezi zuela gai horrek nolabaiteko tarte bat eskaini, hausnarketarako bide bat zabaldu, eta, gai horiek nolabait jorratu edo denon artean bideak zabaltzen ditugun etorkizunean ez errepikatzeko. Eta berez ere, ziaboga egin behar dugu, eta lehen esan dizuet kulturari helduko diogula, eta horretarako bide lagun apartak ditut. Ane, arratsaldeon? Arratsaldeon, bai. Joni, arratsaldeon? Parkatu, pixka da arratsaldi hola, oio ipurdia eta ikini baldin baizuet, baina nik uste merezi zuen gaia zela, eta zuek kulturari helduko diozue, antzerkiari, literaturari, eta ondo baldin badiritzozu Jonirekin hasiko naiz. Ados, ederto. Zeren Jonik bilaketa bat proposatu behar digu, 2021 garren urteko liburu honenaren bila abiatuko gara, Joni? Besteak beste? Bai, alaxe da, eta hortarako bidelagun apartak ditugu 11 akademiako kideak, urteak dira, Larramendi Bazkunak sustatutako ekimen bada, eta, taldea bada, 11 akademia bada, 100 gora irakurzale, literaturzale batzen dituen ekimena, eta dagoeneko aderi dira iazko liburu honenaren bila aukerak eta lan horretan. Ondo baldin baderitzozu, 11 akademia hortako arduraduna dugu zain, okerrez baldin banago, Amaia Goikoetxea, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Joni Ubeda hasi da zuen jarduera hori nolabait saltzen, saldu ikuzuzuk, zer den 11 akademia? Barkatu, ez dut onden zuten, sentitzen dut. Joni Ubeda, zure 11 akademia saltzen hasi dela, baina orain zuri dagokizula guri esatea zer den eta nolako proiektuak dituzuen esku artean. Bai, 11 akademia, esango dugu Euskal Literaturzalen akademia dela, sortu zen 1986an, hain zuzen ere irakurleari garai hartan Euskal Literaturan etzeukan protagonismo bat emateko, ez da, hitza emateko. Eta hori nola egin, hain zuzen ere irakurlei urtero gehien gustatu zaien liburua sarituz. Hau da, irakurlei eskatzen diegu, esan diezagutela, eurei zein liburu gustatu zaien gehien. Eta eurek ematen dituzten botoekin, urtero aukeratzen dugu eta ematen dugu 11 akademiaren saria. Hori da, bi hitzetan proiektuaren helburua. Kaixo, Amaia, arratsaldeon. 11akademia.eusien webgunean irudiak ikusten ega, ezagutzen ez duenak, aski dauka webgunera sartu, eta oso webgune txukuna daukazue gainera, eta nolabait aurkeztu dituzue finalerako bidean dauden idazleak eta haien lanak. Eta Euskal Herriak 7 herrialde dituen bezala, zuen azkeneko aukeraketara 7
eleberri 7 autore aukeratu dituzue. Hoien artean, badaude bi eleberri bereziki aipatu behar dianak, Eider Rodriguezena eta baita ere Alberto Ladron Aranara. Barkatu ez dute zerrentzuten. Bueno, jarraituko dugu ea konexioa hobetzen dugun. Bai, bueno. Joni esaten ari zen, 111 akademiak liburu honen aukeratzeko, horre nolabaiteko bereizketak edo zatiketak egiten joaten direla, eta 7 gelditzen dira. Bai, aurten bapatean 7 aukeratu dituzte. Esoikoa, gutxienez, bezo batzutan gutxiago izaten direla. Bai, eta aurten arrazoi omen da... Zuri bai, beraiei ez. Amaia, hortik dabil horretik. Bai, hortik dabil Amaia. Bueno, nunbait, aurten, boto gehiena hartu dituztenak izan dira Eider Rodriguezena eta Alberto Ladron Aranaren mendekuaren hasia eta eraikuntzarako materiala. Hor daukagu Eiderren lehen eleberria da gainera. Gainera, bai. Eta nolabait aitaren puska biltze moduko bada iraganean memoriara egindako ariketa bat. Eta hau da Ladron Aranarekin batera boto gehien aurkitu bildu dituenak, baino gero baditugu beste batzu, Iratiko Etxeak, Kirmen Uribe. Orduan orain 7 idazle eta eleberrien artean aukeratu behar dute finalera joango salkatuko diren bi eleberriak, eta horretarako 4 egun okerrez banago geratzen dira, martxoaren 27an bukatuko baita. Oraintxe esango dugu, Amaia, 7 eskuartean momentuz, Joni hori esaten ari zen, eta oraindik boskatzeko aukera dagoela, eta behar bada 2 geldituko dira, final handi horri begira, konta iguzu. Oso posible da, badaude salbuespenak, baina ia urtero gertatzen zaiguna hori izaten da. Hau da, 2. 3. txandara pasa edo ez pasa horretan dagoen aldea da, 2. txanda honetara pasa diren liburuetako batek lortu beharko luke jasotako botoen 40%. Bai, orduan, 40% lortzen duen lanik balego, zuzenean 2. txanda honetan aukeratuko genuke 2021ko sariduna. Baina, kopuru horretara iristen den lanik ez balego, 2 bozkatuenak pasatuko genituzke 3. txandara. Ohikoena, esaten dizudan bezala, 3. txanda baten beharra sortzea izaten da, badaude salbuespenak, orain buruzari naiz, baina Arkaitzkan oren twist uste dut 2. txandan bertan saritua izendatu zala, Saizar Vitoriaren martuten ere behar badabai, baina ohikoena finalera arte, hau da 3. txandara arte joan behar izaten da, bai. Iaz, Pello Lizarraldek jaso zuen saria, eta benetan gustura, zuen jardunaren ekimen horrekin, oihartzuna eta indarra hartzen ari delako sari hau. Bai, noski gu oso gustura, azkenean gure helburua hori izan, alde batetik, proiektua 96an Beterria Iztondo bailaran sortu zen, pixkanaka Euskal Herri mailara zabaltzen joan den gauza bat izan da, eta bai, noski, gu jendea hurbiltzea, eta sariak edabidetan, eta saretan, eta oihartzuna izatea, eta ikustea, urtez urte irakurle berriek izena ematen dutela, ez da, proiektu honetan sari horren aukeraketan parte hartzeko, bai, guretzat oso pozgarria da. Arratsalde on, Amaia, Ane Zabala naiz. 2021 oso paroa izan da, 7 finalista izateko, edo nola ikusten duzu 111 akademiatik? Bai, oparoa izan da, gertatzen dana da, hemen 7 finalista pasatzearen kontua pixka bat dago lotuta lehen aipatu dudan boto portzentaia horrekin, ez da? Hau da, lehenengo bozketa txandan, guk irakurlei eskatzen dieguna da, esan diezagutela, eurentzat libururik gogokoena zein izan den, bai? Orduan, hor jasotzen ditugun botoak normalean oso sakabanatuta etortzen dira, kontuan hartu 200 irakurlek ematen dutela botoa. Orduan, lehenengo txanda horretan, 130 iristen den lanik ez balego, eta normalean hori gertatzen da, pasatzen ditugu 5 bozkatuenak 2. txandara. Bai, aurten gertatu zaiguna izan da, etzeudela 5, hau da, 7 geneuzkan boto kopuru berdin batekin. Ezin genituen 5 hautatu, 7ko berdinketa bat geneukalako nolabait esateko, ez da? Eta horregatik, 5 beharrean 7 pasagarra izan ditu aurten 2. txandara. Kontua oso berdinduta egon delako. Bai, Amaia.
Bueno, konexioa etzegun, orain ez digun ies egiten. Orain bai. Amaia, iaz eta urte batzutan, gertatu izan da, udaberrian, orten ere, udaberrian izango da sari banaketa ekitaldia, gertatu izan da, Eundamaika Akademiako sariaren irabazlea, era berean, udazkenean iragartzen duten Euskadi sariko irabazlea ere izatea. Eta nik zuri galdera zuzen botatzen dut. Zuk hori nola ikusten duzu? Irakurleen alde, epaimaikiden alde hitz egiten duen zerbait da, edo nola baloratzen duzu olako kointzidentzia hori? Ba, nik horren inguruan gauza bat garbi baldin badokat da, eta beti esaten dut, eskerrak gurea lehenago ematen den. Hau da, izango baliz lehenengo Euskadi saria ateratzen dela, eta gero gurea, behar badala izan beharko ez lukeen arren, gureak sinesgarritasuna edo galduko lukeelako iruipena izan dut beti, ez da ordan beti esaten dut, eskerrak guk eman genuen udaberrian, eta ez genekien gero ze aterako zan, bai beti gauza bera pentsatzen dut. Amaia, orain ekimen hau dago pilpilean, honetan zabiltzate buru belarri, baina Eundamaika Akademiak lehen Jonik aipatu duzuen web orrialdea, gauza asko eta lan asko egiten dituzu hor, elkarrizketak, albisteak, iaia denetarik aurki daiteke literaturari bultzada edarra ematen ahalegintzen zarete? Bai, azkenean guk proiektua guztia irakurleari begira prestatzen dugu, ez da, eta orduan ahalegintzen gara irakurlearentzat interesgarria eta aldi berean praktikoa izan daiteken informazioa eskaintzen. Aipatu duzu bezala, elkarrizketak daude, reportajeak, irakurleek eurek bidaltzen dituzten iritziek garrantzi handia dute gure webgunean, azkenean irakurleari hitza emateko beste modua delako, ez da, sari aukeratzearekin batera, agenda bat dugu eta saiatzen gara Euskal Herrian antolatzen diren literatur ekitaldiak hor sartzen. Bai, azkenean hori da, irakurlearentzat, gure iritziz, Euskal irakurlearentzat interesgarri izan daiteken informazioa. Eta euskaraz irakurtzen hasi nahi duenarentzat bereziki modu errazean emanaz. Uste dugu hor badagoela lana egiteko. Bai, Amaia, Eundamaika Akademiak ospea badu, pixkanaka tradizio bat bilakatu da, izan ere udaberriaren bueltan, literaturaren inguruan, euskal literaturaren inguruan dabiltzan eragile gehienek badakite sariketa hau bertan dala. Baina ez du horrek kentzen, badala ekimen, atzean dagoen ekimen txiki bat, borondate handiz aurrerateatzen ari dana, eta estualdiak ere pasatzen dituna. Ez dakite epe erdira luzera, zenekin amestu genezaken, o zein egoeratan dago Eundamaika Akademia orain, eta etorkizunera begira, zer nolako etorkizuna aurreikusten duzu, Amaia? Gure arazorik handiena da egonkortasun ekonomikoa. Hau da, gu gaude ohiko diru laguntza deialdietara lotuta, hortik jasotzen dugu dirua, orduan urtez urte eskaera bat egin behar da, gero eskaera hori zuritu egin behar da, eta urtetik urtera baldintzak aldatzen badira, datorren aldatu egiten da, ezta? Eta horrek sortzen duena da, hori egonkortasun ekonomiko handia. Orain, etorkizune hurbilera begira, adibidez badakigu aurten aterako dela Jaurlaritzatik edabidentzako deialdi bat 3 urtetara begira, orduan gure asmoa zein da, gure aldizkaria, Eundamaika aldizkaria horra aurkeztu, eta ea behintzat aldizkariarako 3 urtetarako egonkortasun minimo bat lortzen dugun, ez da gutxieneko bat, baina ohiko diru laguntza deialdiekin funtzionatzea, eta horrek dakarren eskaera eta zurik eta lan izugarriarekin, ez da erraza alako proiektu bat mantentzea, ez. Bueno, Amaia, gaurkoan zabaldu dugun lehiotxo honek balio desala norbait zuengana hurbiltzeko eta albaldin badu bultzadaren bat eman, eman desala, benetan zinez interesgarria delako proiektua. Favoritorik balduzu edo ezin da ezer esan, 7 horien artean? Nik esango du nire favoritoa ez dagoela 7 hauen artean, nire beste bat zen. Horrela listo. Amaia, eskerrik asko tarte hau egiteagatik, ahozan parte hartzeko, ondo segi, sorte hon, eta izango dugu elkarren berri, honek guzti honek jarraipena izango du eta. Eskerrik asko! Eskerrik asko zuei. Bai.
Bueno, esan dizuet, 2021ko liburu honenaren bilaketarekin hasi behar genuela Joniren eskutik, eta orain Aneren gana joango dugu, antzerkira jo behar dugulako, ez da? Bai, martxoa antzerkiaren hilabetea da. Eta bi antzerki kontu ekarri ditut. Batetik, dantzertik, datorren asteburu honetan antolatu duen jaialdi baten inguruan dantzerti, ez dakien erantzako da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako arte dramatiko eta dantza goi mailako eskola, ez? 2015ean zabaldu zituen ateak, Bilbon kokatuta dago, hain zuzen ere Ibarreko landan, konservatorioan, Bilboko konservatorioan, eta asteburuan, 25-etik 27-ra, Arrakala deituriko 6. jaialdi antolatuko du. Urtero gai bat hautatzen dute, eta gai baten bueltan, antzerkiarekin zerikusia duen gai baten bueltan aritzen dira, eta aurten, 6. edizio honetan, kaleko arteak izango ditu ardatz Arrakala jardunaldiak, ez? Eta, maila inguru interesgarri bat egongo da, tailerrak egongo dira, eta ikuskizunak, ez? Tailerrak dantzerkiko ikasleentzat gain, irekiak dira, norbaitek ere izena eman nahi badu. Eta kaleko emankizunak, noski, danontzako irekiak izango dira. Eta maila ingurua esan dute interesgarria izango delako, Euskal Herriko kale antzerki konpainia esan guratsuenak edo parte hartuko dutelako, Deabru Beltzak, Markeline eta Hortzmuga taldeak. Eta gaia, iragana, Euskal Herriko kale arteak iragana, oraina eta etorkizuna, ez? Solasaldia 25ean izango da, ostiralez, Lauretan. Gero tailerrak egingo dituzte, Natalia Monge dantzariarekin eta Hortzmuga antzerki taldearekin, eta emanaldi hoiek, gero, antze bertan, Ibarreko landa plaza horretan, konservatorioaren alboan, erakutzeiko dituzte. Dena da doakoa eta irekia da, beraz, hortxe dugu, astebururako Arrakalaren... Eguraldiak lagundu beharko du. Suposatzen dut, eguraldi txarra egiten badu, dantzarti konservatorioa eraikin ederra da, eta barruan baditu hainbat eskolak, baditu hainbat leku apropos. Ez arduratu bat ere ane, ez arduratu eguraldi ona egingo duela. Hori da. Euskal Meten iragarpenen arabera, asteburuan ez du euririk egingo. Ahosa ikusten zenbat gauza ikasi entzun eta ikaragarria da saio hau. Antzerkitik musikara, Joni? Bai. Ni Donostialdera joko dut oraingoan, ze martxoaren bukaeran baditugu bi kantari, bi emakumezko kantari, bat aski ezaguna mundu mailan eta bestea Euskal Herrian eta nazioartean ere bidea egiten ari dana. Batetik Julieta Venegas, aurkezpenik behar ez duen Mexikoko kantaria da. Eta egun hauetan, estatu mailan eta Andorran biran dago eta Euskal Herrian emanaldi bakarra eskiniko du martxoaren 28an Victoria Eugenian. Iluntzean izango den emanaldia. Eta programa honen bitartez jakitun den entzuleak edo ikusleak, sar dadila lehen webgunean, ze oso sarrera gutxi geratzen dira. Baina emanaldi, Julieta Venegasen zaletuak asetzeko moduko emanaldia izango da. Gainera, egun hauetan, bereziki albiste bilakatu da, izan ere, orain iragarri dulako bira hau egiten nahi dan bitartean, disko berria aurkeztuko duela, eta dagoeneko kantu berri bat zabaldu du edabidetan, eta 2015etik ona, 7 urteko isilaldia hautsiko du disko berrienarekin. Estatu Batuetan jaiozan, baina Mexiko hirian, Mexiko herrian egin du bere bizitza guztia, handik egin zuen jauzia musikara, eta milioika disko saldu ditu munduan barrena. Si quisieras andar conmigo, kantua oso ezaguna izan zen, gero Limón y Sal diskoa izan zen mundu mailan bate guztiak saldu zizkionak, eta Donostian ikusteko oso aukera politia daukagu. Eta badu zerbait, artista honek, badu xarma edo oso, nik esango nuke, oso erakargarri bihurtzen dela, bera nahiko berezia izanik, hau da, publiko orokorrari ere ailegatzen dela. Bai, badira artistak zorionez, ez dutenak hauts zoragarri bat, edo teknika ikaragarri hon bat eduki behar, eta musikako hori du, adibide ugariz josita dago musika mundua, ez? Baina noski artea badu, ze konposatzaile ikaragarri ona da, baina gero izan zaitezke konposatzaile ona, baina interprete edo zuzenekoan
ez zainona, eta, Julieta Benegasek bauka doain bat, eta da sortzaile, kantari, eta frontman edo taula gainean, nolabaiteko atrakzio bat duena, eta hori dela eta referentzia bada gaztelaniazko pop musika munduan. Julieta Benegasek emanaldi bakarra Euskal Herrian, baina Jonik bi aipatu dizkigu, bigarrena zein ote da? Bai, bigarrena izango da martxoaren 30ean, eta izango da Victoria Eugenian bertan, baina izango da Beko aretoan. Eta orain ikusten egana da Elena Setien kantaria. Elena Setienek nolabait kanpoan egin zuen bere urte batzuk eman zituen, eta gero ondoren Donostian berriro ezarri zela, bai kanpoan eta bertan musika eginez jarraitu du, eta disko berria da Un Familiar Minds izenekoa, eta aitortzen duenez berak pandemian, 2020an eta 2021an Xebi Erkizekin batera ondutako disko bat izan zen. Berak nolabait adierazten du pandemia lur jota utzi zula artistikoki aurre egiteko nondik nora ez zekiela. Eta ordumera, ingelesez abesten du gehien bat, eta Emily Dickinsonen obra irakurtzen ari izala, batean hor alako konexio bat izan zen bere sormena eta Dickinsonen artean, eta hor hasi zen konposatzen, eta Xabi Erkizekin batea diskoa ondu dut. Orduan, Julieta Benegasek jo eta 2 egunetara Victoria Eugenian Elena Setien oso kantari interesgarria. Oso gomendagarria du. Lama uste kafe antzokian izan zen, disko hori aurkezten, Xabi Erkiziarekin eta Joseba Irazokirekin. Eta, disko honetako kantuak kantatu zituen, baina aurreko proiektuko Jon Miranderen kantu pare bat ekarri zituen ere. Eta oso ondo azaldu zuen ere, hori ez, konfinamenduan sufritutakoa, eta nola bilakatu zuen musikan. Sortzez, okerrez baldin banago zuzenduko diazue, baina sortzez bertakoa da, eta 20 bat urte edo kanpoan egin duela irratian entzun nuen. Urteak egin ditu kanpoan, eta egia da, bertan bizi bada ere, bere laugarren diskoa da, eta nazioartera begira dagoen artista bada, ez da bakarrik hemen saiok emanaldiak ematen ditula, baizik eta nazioartean ere, eta gero egia da, estatu mailako prentsa eskizitoan oso zaletua ditu eta oso maitatua da kritikarentzat. Eta, ni gonbidatuko nuke, badagoelako Euskal Herrian jende asko, behar bada ez duena hurbilketa egin Elena Setieren musika mundu horretara, baina uste zuzenean irabazten duela, eta uste Ane Zabalak esan duen bezala zuzenekoan. Areto txiki bada Victoria Eugenia klubekoa oso ederra, eta olako emanaldietarako oso aproposa. Beraz, udaberrian sartuta gaudela plan oso polita. Itzordu polita jarri digu Jonik, eta aholku bat, Jaun Andreok, Espainia mailako prentza eskizito horri kasuik ez. Ahosa honetatzen kasu egin, hobeto ibiliko zarete eta orain jauzi egin behar dugu igandera, euririk egingo ez duen egun horretara. Martxoaren 27 zer gaitik, Ane? Martxoaren 27 antzerkiaren nazioarteko eguna ospatzen da. Eta, noiztik eta zer dela eta edo, ez? Ni beti eukidot hiltzatuta martxoaren 27 antzerkiaren eguna zela eta punto. Aurten 60 urte beteko ditu. Berez, 1961 batean hasi zen ospatzen, antzerkiaren nazioarteko institutuak erabakita, ez? Hainbat ekitaldi antolatzen hasi zen, eta pentsatu zuen zerbait egin behar zela, mundu osoan zehar, antzerkia eta arte estenikoak zabaltzeko, eta teatroak dituen onurak edo azpimarratzeko, ez? Eta 1962an lehenengo aldiz, antzerkiaren nazioarteko institutuak enkargatu zioen Jean Cocteau antzerki egileari mesua idazteko eta Parisen irakurri zen. Geroztik, 60 urtetan beti egonda, mesu bat, antzerkiaren nazioarteko institutuak aukeratzen du mesua, egin kontinente ezberdinetako sortzaileak idatzi izan dute, ez? Oda, antzerkiaren inguruko mesua mundu osoan zabaltzen dena. Bai, eta gero zerdeko berezi
horrek, gero mezu hori itzuli egiten dela 11 hizkuntzetara, webgunean dago irakurgai, dagoeneko 2021koa ere badago, eta ja da 11 hizkuntzatan dago, eta gero egiten dena egun horretan bertan munduko edozein antzerki emanalditan funtzioa baino lehen irakurri egiten da, mesua. Eta antzerkiaren nazioarteko instituto horrek, bideo batean zabaltzen du, eta bideo hori beti ere pertsona ezagunek edo irakurtzen dute. Aurten egilea, gertatzen da, mundu osoan zabalduta dagoenez, batzutan egileak guretzako ere ez ezagunak izaten dira, ez? Aurten mesuaren egilea Peter Sellars da, opera eta antzerki jaialdietako zuzendaria, bera izatez estatu batuerra da, Pensilvaniakoa, eta bere kurrikuluna irakurrita, hainbat nazioartean, hainbat operetan eta ibilitakoa da. Eta labur bilduta zer dioen aurtengo mezuak? Normalean mezuak ere urte horrek ekarri duenaren gogoetak edo plazaratzen ditu. Noski, Peter Sellarsek COVID-a aipatzen du, horrek munduan nola eraldatu duen, eta horrek nolako eragina izan duen arte estenikoetan, eta teatroa egiterakoan, eta gero ondoren aldarrikatzen du, pixka bat, beti izaten dira, egoeraren argazki bat, eta gero baita ere mezu bakearen aldekoak, zeizen ere, segun eta ze lurraldetakoa den egilea, askok ere bere lurraldean edo gertatzen ari den horren inguruan hitz egiten dute, ez? Eta, Peter honek larrikatzen du aurtengo mezuan, geratu gaitezen, ez? Antzerkiak dakarrena kolektiboan egiten dena, ez dela bakarka egiten den aktibitate bat, konexioa sortu daitekela kolektiboan, eta horrek onura ekarri dezakela gizarte horori, ez? Labur bilduta, lusutxoagoa delako, Ez da mesutxarra, edo zertaz idatzezaken, baina gero eta gizarte bakartiago batean goazen honetan, ez da erreflexio txarra, Ez, eta gero ere aldarria egiten du, antzerkiak daukarren momentu hori, kolektiboan bizitzen den gauza bat, eta ez horren beste pantaiei iltzatuta, eta hori. Eta orduan... Antzerkia zerbait bada zuzeneko bizipen bat, eta bizipen bada, ez ezinbesteko da ikuslegoa. Hortxe dugu, bera da mezuaren egilea ikusten dugu pantailan. Eta hori, martxoaren 27an, munduko teatro guztietan, dagoeneko Antzerki Nazioarteko Institutoaren webgunean badago 100 hizkuntzatan. Aurten ere gazteak ipini dituzte jomugan, eta hautatu dituzte munduko 70 gazte antzerkilari, zuzendari, eta horiek egingo dute irakurketa hor webgunean zintzilikatzeko. Baina gero, egun horretan, igande horretan, antzerkira bagoaz, aterako da aktoreren bat han edo hemen, Euskal Herrian ziur asko, irakurtzera aurtengo mesua. Eta gogoratu, norenak diren hitz horiek, entzungo dituzuen hitz horiek, antzerkira joaten baldin bazerate, Peter Sellarsenak, aneri esker, beste gauza bat badakizue. Beti da ona antzerkira joatea, Jonik esan duen bezalaxe nolabaiteko bizipen bat da, lagunekin, familiarekin, norbaitekin joate hori, komentatze hori, ikuste hori, bizitze hori, igandean nik esango nuke, egun seinalatu horretan, segurazki zuen herrietan, alboko herrian, bizkat aruxoago, bizkat onago, antzeslanen bat edo beste taularatuko dutela igandean bertan espaldin bada larun batean, segurazki diru gehiegi gastatu gabe ere hoietaz gozatzeko aukera izango duzue, gonbitea luzatuta inolako zalantzari gabe. Bai, eta antzerkilari ontzat egun, seinalatua izaten da, martxoaren 27a. Bane, eskerrik asko, Zeuei. guzti hoiengatik, ekarritako guzti hoiengatik. Joni, berdin, plazerra, zuekin minutu hauek konpartitzea. Urrengora arte, eta Jaun Andreok, gaurkoz bukatu da, baina bihar berriz hementxe izango gaituzue. Aio!